Arratsaldeon eta ongi etorri, Oiartzungo udalaren izenean, 2023ko Xanistebanetako kultur ekitaldira. Urte bizia izan da aurtengoa Oiartzunen, eta batez ere, esango nuke kulturari dagokionez. Landetxe eraikin berria inauguratu genuen martxoan eta hortutik hainbat ikuskizunez gozatzeko aukera izan dugu. Eraikinak oso harrera ona izan duela esango nuke eta egia da pleno aretoa zaratago beharrezkoa genuela kulturarentzat gune estali berri bat. Ondare kulturala da lehenalditik jaso dugun herentzia eta baliabide multzoa, orainean interpretatu eta kudeatu behar dena.